Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan bi atal izanen ditugu. Lehenbiziko atalean, albaitaritzaren atalean, Aritz Aparizio izanen da gurean eta berearekin esnearen taxiaren inguruan solastuko gara eta baita ere, pixka bat aretzeak nola zaindu behar diren ongi ere, eta ondotik Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria den Ainitze Muratorik azalduko digu pixka bat elkartea nola dagoen, azken batzarrak eta bilerak zertan joan diren eta etorkizuna ere pixka bat nola ikusten duten. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko atalean albaitaritzaren atala dugu eta gurekin Aritz Aparizio dugu, badakizue bera ingenieria dugula, nekazaritza arloakoa eta beti ere, zer berri edo informazio aberasgarria ekartzen digu Aritzek, eta gaurkoan alaxe da Aritzez, hemen gaude esneko behien ikuilu batean, eta gure aurrean tramankulu beresi bat, zuk esango diguzu konkretuki zer den eta zein den bere funtzionamentua. Bai, alaxe da, kaixo. Hori da ez, orduan hemen ikusten dugu gure ondoan aretzeak edo txekorrak ditugula ez, eta badakigu danak, azkenean ikuiluetan lan asko izaten da, eta horietako lan garrantzitsu bat, aretzeak esnea behar izaten dute, eta esne hori ematea denbora asko suposatzen du, ez? Eta gaur egunean merkatuan badire sistema desberdinak lan hori errezteko, ez? Bai, jakizu diosuna, aratzeak esnea emateak eta hori lan gogorra eta rutinarioa izaten da, eta gainera lan garrantzitsua. Azkenean dira, gero produzioa emango diguten behien rekria, etorkizuna, beraie dire. Eta orduan, oso lan garrantzitsua. Makina hauekin, saiatzen duguna pixkat, lan horiek errestatzea abeltzainarentzat, rutinarioa den lan hori goizetan normalean egiten dela eta hori, eta arratsaldetan baita ere, ahalik eta azkarren egitea, ahalik eta hobeki, nahasketak, temperaturak, pixka guzti hori kontrolatu ahal izateko, bai neguan, bai udan, aratzeak ahalik eta esne kalitatezkoena hartzeko. Bai. Ikusten duguna da, makinari edo tresneri honek, lehenbiziko gauza, baduia gurpil batzuk baditu, ez? Deposito bat badu gurpil batzuk, eta suposatzen da garraiotzen aldela, ez? Konkretuki nola ditzen duzu makinoneri? Hau deitzen da mil taxia, euskara esango du esnearen taxia, eta sistema sencilloa da, azken finean da deposito bat acero inoxidable, garrantzitsua da acero inoxidable izatea, ez izorratzeko, eta gero gurpilak. Gero hortik aurrera, komplikatu dezakegu nahi deguna, zeren jungo bagina azera batetik altuagoa, esnea atera daiteke gravitatez, baina nola hori ez da normalean gertatzen, darama bomba bat, ateratzeko esnea, botoi batzukin, gero azalduko dugu pixkat, baina hori, bomba izan dezake, gero darama baita ere agitazio bat, agitazio izan daiteke manuala, edo ja inkorporatuta automatikoki egiteko temperaturaren kontrola baita ere darama, berotu dezake esnea, inkluso pixka atostu, hau ez dauka kasu honetan, baina baita ere pasteurizatu dezake behien esnea, florezatzeko behien esnea hautsan eman ordez, eta gero gurpilak izan daiteke trakzionatuak, bakarri bera mugitzeko, gehien bat hori deposito handiak dauzkaten taxietan ipintzen dugu, hau adibidez da 100koa, baina izan daiteke 150koa, edo 260 litrokoa. Hori segun zenbat aratze dauzkaten, ipintzen da bat edo beste. Bai, eta hori da, azkenean guk badakigu zenbatxo esne behar dugun, ez? Aretzen dako, nahasket hori prestatzen da, eta hori banatzea, ez? Eta banaketa, garrantzitsua da, ez? Azkenean, kasu honetan ikusten ditugu hemen, aretzeak kubikulo individualetan, bere espazioarekin, eta, segun ikuilu bakoitzak nola duen aretzeak, nola ditun antolatuak, sistema bat edo beste sistema aukeratzen alda, ez? Bai, diosuna, aurreko saio batetan hitz egin genuen amamantagorataz, oso invento ona dela, gehien bat txekorrak taldeka
hasitzen dituztenentzat, taldeak nahiko handiak, 10, 25 txekorretakoa, eta hori fijo daudela leku berdina, eta orduan jartzen da manta bat, eta talde bakoitzari ematen zaio estazio ezberdinekin. Kasu hontan, ikuilu hontan, hobe aprobetxatu dezakete taksia, zeren dauzkate txekorrak kaseta individualetan eta gero taldeka baitare, baina patio ezberdinetan eta zonalde ezberdinetan jarrita. Orduan taksia, hoberen egokitzen dena da, zeren mugitu gaitezke, bai esnea prestatzen dugun lekutik, inkluso letxerietaz aprobetxatzen badugu behien esnea, hortik esnea hartu, etorri txekorra dauden lekura arte, banatu esnea, inkluso gero junber baldin bagara beste patio batetara edo beste zonalde batetara, baitare mugitu gaitezke taksiarekin. Bai, ezakite sistema da, gero beti ere aretzeak biberonetik bezala hartzen duen edo hartzen du ura baliz bezala untzi batean? Hau azken finean, egiten duguna da esnea nahaztu, berotu, temperatura mantendu eta gero edozein depositoa bete. Berdin zaigu kasu honetan pozalekin egiten dute, baina izan daiteke biberoiak betetzea eta jartzea biberoiekin, edo baitare beste kubo batzuk tetinakin, hori bakoitzak erabakitzen duna. Askotan igual gomendagarriagoa izaten da tetinakin, zeren da forma naturalago bat esnea edateko txekorrentzat, baina hori bakoitzaren arabera. Bai, suposatzen du gero ere behin erabilita gero garrantzitsua izango dela garbiketa hon bat egitea, ez? Azkenean hau egunero erabiltzen badugu erabilita gero, beti ere dozein ikuilutan bezala ez, garbitasunak duen garrantzia, ez? Hoize, taksia programatu daiteke garbiketa automatikoak egiteko, behin esnea banatuta, normalean betetzen da urakin, garbitzen da, eta inkluso berriro urez beteta ura garbiarekin, aprobetxatzen da kuboak betetzeko berriro urakin. Behin esnea edan dutela, aldatzen zaie eta ura jartzen zaie baitare taksiarekin banatu daiteke. Eta hoize, programatzen da ziklo bat egiteko, garbiketa, garbitzea ditutu beria guztiak, bera automatikoki, zirkuito zip bat itxita esaten dena, eta primeran geratzen da garbituta. Bai, esnearen kasuan, aretzeak edaten duen esnea, ez dakit ikuiluetan zer eramaten den asko, hautsa izaten da urarekin nahasia eta hori edaten dute edo nola funtzionatzen du ikuilu bakoitza? Gehien bat esnea hautsan erabiltzen da. Azkenean, behien esnea, ez dakigu beti igual kantidadea izango dugun, ze kalitatekoa izango den, behien esnea erabiltzekotan gomendatzen da erabiltzea esne ona, esne kalitatekoa, ez izatea antibiotikoa duna, ez izatea desetxo esnea, edo irabili behar da esne ona, eta ez beti ez daukagu kantitatean, edo beti ez dago kalitate berdinekoa. Esne hautsak ematen diguna da pixkat konstantzia bat. Beti daukagu esne hautsa berdina, parametro berdinekin, eta nazten badugu horrelako makina batekin temperatura berdinan eta hola, aratzeak beti hartzen du esnea berdina. Orduan, pixkat igual gehiago ikusten da esne hautsanak, orain dauden prezioekin eta hola, batzutan igual konpensatzen du behien esnea erabiltzea esne hautsan ordez, hori merkatuaren arabera baitare batzutan erabakitzen dute prezioengatik. Gero ikusiko duen segidan funtzionatzen, baina aipatu zu esnean ekoizpena behiak. Badakigu beti ere, uda sasoineko gogorra izaten da ez, esneko behientzat ez, beroak eta beti ere eragina izaten du ekoizpenean, ez dakizu ikuilu askotan ibiltzen zara, zer diote abeltzainek, nolako uda do alde hortatik ekoizpenerako? Aurtengo uda ez da izaten ari oso gogorra, nahiko temperatura epelak, inkluso gauetan nahiko hotxak, eta nahiko uda ona animalientzat. Izan ditugula egun puntual batzuk, 40 gradu inguru egon garela, gehien bat herribera aldetik, eta baztan aldean baitare. Eta egun horietan pasatzen dituzte txarrak, behiak, eta nabaritzen da gero epe laburrean eta epe luzean, nabaritzen da kostatzen zaiela berreskuratzea pixka bat bere produkzioa, eta hori, orduan hor beti daude sistema ezberdina, ura bota behiari eta gero ventiladoreak ipini lehortzeko, eta azkenean temperatura jaisteko, behiaren temperatura gehien bat, baina baitare giroko temperatura egokitzeko. Ikusten da ez, ikuiluetan inbertsioak egiten dituztela behiaren ongi izate hori zaintzeko, ez? Pulverizazioak edo pixua zuk diozun, ez? Aspersorekin edo sistema desberdinen nebulizazioa, freskatzeko, ventiladoreak, eta azkenean behia ongi baldin badago, ez? Eroso baldin badago, badakigu ekoizpen ere dirua dela azkenean, ez esnea?
Bai, behia ongi egon da, ekoizpena handiagoa ateratzen da, eta behiaren osasuna baitare nabaritzen da, hobe dagoela. Kojerak, mamitisak, fertilitate arazoak, gehien bat fertilitate arazoak, daude zonaldeak, inkluso igual udan ez dituztela inseminatzen, fertilitate oso txarra lortzen dutelako, eta guzti hori kontrolatzen da, hori esan duguna, giroa kontrolatuta izatea. Izan da, bentibalekin eta... Orduan, sasoi garrantzitsua beti ere, uda partea bereziki, eta sasoi garrantzitsua ez bakarrik esne ekoizpena pixka bat izaten aldirelakoz gora berak, baizik eta bazka, ez? Negurako bazka ere badakigu uda partean abeltzainak egiten dituela, belarra siloa dela, eta orduan, eguna luzia da, lan asko da, nekazari abeltzainentzat tenore edo sasoi garrantzitsua beti ere. Bai, orain irailara sartzen ari garela, orain hasiko dira berehala artoa mosten eta artoa ensilatzen eta gauza horiek, lehendabizi izan dute belarraren sasoia, gero lurrak prestatu artoarentzat, eta orain tokatzen zaie berriro lan gogor bat artoaren ensilaketa, eta zu diosuna urte osorako bazka prestatu behar dute, bai. Bai, zonalde hauetan hartua gutxi xamarra egiten da, lurraren edo erliebaren ezaugarriengatik, eta asko egiten dute ja ekarri moztua, eta gero bereiek siloatan sartzeko, ez? Bai, hoize, erosi behar dute hartoa kanpotik, eta baina, garai berdinean kointzitzen du, eta ekarriko dute kanpotik, bai, Frantziatik harto gozoa, orain jakartzen ari dutela, edo hemen Riberatik eta harto planta osoa, eta ensilatzen hasiko dira garai hauetan, bai. Bai, orduan behiak ongi elikatu behar dira, horretarako bazka ona behar da, eta aretzen kasuan, esnearen taxi honekin, abeltzaina zu diozun bezala, abeltzaina aixago ibiltzen da, esne hori banatzen, eta pixko bat ikusiko dugu, ez? Pixko bat nola izango zen funtzionamentua edo... Gauza garrantzitsu bat ez dugu komentatu, dela taxiak ematen du aukera, esateko, zenbat txekor dozkogune emateko, ze tamainakoak diren, ze adinekoak diren, eta orduan esaten diogu ze kantitate eman nahi diogun, eta esaten diogu ze esne hautsa eman behar diogun, ze ur kantitatea, orduan hori deitzen diote mezkla inteligente, orduan, behin ongi programatuta, eman basaio pixka bat lana sartu behar da hor programatzen eta prestatzen, baina behin hori daukasunean, botoi gutxi sakatzearekin, daukazu edonor prestatzeko esnea, errez, eta beti esaten duguna, beti parametro konstanteekin, temperaturak, nahasketak, konposizioa, hori da oso garrantzitsua, txekorrak beti esne berdina jasatzeko. Eta dosi bere ere berak mozten du, ez? Desan dosi hau aretzoni dagokio, eta ez duzu zertaz gehiago eman beharrik, ez? Bai, kantitatea. Dosia programatzen duzu, segun ze tamaina daukan txekorra, adinekoa den, ematen diozu gehiago edo gutxiago, inkluso ja destetatzeko momentua iristen denean, programatu esakezu, ze tipo destete nahi dezun, ze kurbakin egin nahi dezun, eta juten zara gutxiago ematen, automatikoki detektatzen du ze txekorra den eta ematen dio. Zati, aretze edo txekorrarentzat garrantzitsua da tamaina, ez? Tamaina adin honetan, ongi elikatzea, osasuntsu egotea, bere etorkizuna markatzen du pixka bat, ez? Bai, noski, pertsonetan bezala, alik eta hoberen hasitu bazara, etorkizunean, osasuntsuagoa izango zara, produzio gehiago emango duzu, eta dena nabaritzen da. Bai, ez dakit aretzeak ere, edo txekorrak nahi izaten duten jaiotzea data batzuetan nahi hau izaten du beti abeltzainak, edo urtean zehar pixko bat banatzen joaten dira. Hori lehen igual, zelaietan hasitzen zirenean, eta beste modu batez, igual zeukan garrantzi handiagoa. Hemen gure zonaldean orain ja urte osoan zehar egiten da, bazka daukagu urte osoan zehar izan duguna, eta da pixkat konstantea. Interesatzen da, esnea urte osoan zehar izatea, txekorrak izentzen dituenak, baita ere txekorrak haragia izatea urte osoan zehar, eta hori merkatuak ez duela eskatzen diferente segun ze garaia den, konstanta izaten da urte osoan zehar. Bueno, Aritz, bukatzen joateko pixka bat, orduan nola izango zen, pixka bat aretzeari prestaketa pixka bat esne hori prestatzeko momentua edo banaketa nola izango zen. Bai, bolita izango litzateke esne hautsa eta guzti ikustea nola nazten duen, baina nola ordua ez den txekorren esnea edateko ordua, horretarako goizago etorri beharko ginateke, egingo dugu pixka bat, azalpen bat, simulakro bat den bezala urarekin, ez? Printzipioz, programatuta izango genuke, guk adibidez goizeko 6etan iristen garenean ikulura, temperatura, uraren temperatura egokituta izateko. Guzti hauek aukerak dira, hori ikusi beharko zen momentuan, taxia enkargatzen denean, aukera hauek jartzeko. Aukera bat da hori temperatura
izatea esan diogun temperaturan. Orduan, iristen zara goizean, eta ez dauzu irekitzeri bakarrik, ura izango zenuke ja temperatura egokian, baldin badaukazu jarrita nahasketa inteligente hori izan deguna, pues esango zizun zenbat hautz kantitate bota behar den, eta bestela badakizu zenbat txekor dauzkazu, zenbat ur bota duzun, kalkulua egiten duzu eta botatzen duzu bere esne kantitatea. Botako zenuke esnea, eta agitatzen da. Automatikoki dauka botoi bat, agitatzen dula, uzten duzu agitatzen arratutxo bat, egiten da nahasketa primerakoa, eta behin hori daukazula, pues mugituko ginateke txekor bakoitzaren lekura, eta hasiko ginake mangerakin dosifikatzen. Mangera jarri daiteke fijo, hor bere lekuan, kubo guztia baldin badaude alineatutak, distantzia berdinean eta hori jartzen da fijo, eta bestela, baldin badaukazu txekorren bat aparte, badaukazu mangera bat, izan daitekela inkluso 8 metrokoa, eta hurbiltzen zara txekor bakoitzari esnea ematera. Vale? Behin hori txekor guztiei esnea emana, pues esan duguna, jarriko genuke taxia garbitzera, normalean detergente alkalinoarekin egiten da zirkuito zip bat itxia eta egiten du berak mugitu eta gero aklaratzen du, ustutzen da, eta behin ongi garbituta dagoenean, pues banatu dezakegu berriro ura txekorrei. Esan dugu detergente alkalino erabiltzen dela, baita ere, nosbeinka egin behar da detergente azidoakin karea eta guzti hori garbitzeko. Bai kanpotik eta bai barrutik, azkenean nola ura manejatzen dugun, segun ze indartasuna daukan ur hori, zenbat karea daukan, zonaldearen arabera, geratu daiteke pixka bat karea itxasita, eta hori garbitzen da detergente azidoarekin. Bai, azkenean horrelako inbertsioak ez, egiten dire ez. Garrantzitsua da denbora aurrezteko eta... Bai, azkenean denborakin amortizatzen dira inbertsio hauek, zeren ikusten duzu txekorrak asko hobe daudela, osasuntsuagoak, lehenago inseminatu dezakezu hobe hasitu direlako, eta guzti hori etekin ateratzen zaio berehala eta jendean ustez konten geratzen dela bai. Bai. Ongi Aritz, beste gauza bat ikasi dugu, albaitaritzari esker, zuri esker, eta jendeak dakin dezan ez, azkenen gaur egungo ikuiluak, izugarrizko profesionalitasun aldetikan berrikuntzak sartzen dituzte, helburua da kalitatezko produktuak ekoiztea, kasu honetan, esnea kalitateko izateko etorkizuneko aretzak ere ongi haztea, eta besterik gabe, eskerrak eman, beste behin eta ongi segi, Aritz, eskerrik asko. Oso ongi, eskerrak zuei eta hurrengo arte. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Ainitze Muratorekin gaude, badakizue bera, Nafarroko Frisona elkarteko idazkaria dugula, eta Ainitze hementxe gaude, zeneko behien artean, eta beti ere badakigu zuek urtero batzar orokor bat egiten duzuela, eta azken aldian ondu ginelikan, batzarra egin aurretikan zen, ekaina hasiera hortan, eta ezakit nola joan zen batzar orokorreri? Batzarra ondo juntzan. Egia esan, niretzako berria zen, lehenengo aldia zen, eta zira batean urduri, baina egia esan gero ondo juntzan. Ematen ziren urteroko datu berdinak, ezta? Presupuestoa, da pixkat elkartean nola jundan, buru kopurua, bazkide kopurua, eta egia esan gustoratea ginen. Aurten pandemia zela eta ez dakit konkretukin nun egin zen? Aurten egin zen, beste urtetan toki berdinean, hotel handian, Orko Jonge hotel handian egin zen. Egia esan, jende asko ez da normalian etortzen, orduan ez genuen bat ere arazirikan izan. Egia esan oso ondo antolatu ziguten, tokiak bete zira, maskarillak eta danak jarrita, eta egia esan, izan zen tramite bat egin beharrekoa, ja bigarren urtea zen bestela egin ezin zitekena, eta aurreatea genuen, eta jazta. Orduan, pixkat batzar orokorretan zenbait datu ematen dira, ez? Datuak ematen dire, eta urteguan izan zenuten ez bukaeran ere momentu hunkigarri bat ere, ez? Beti bezala bazkide kopurua, animali kopurua, ze presupuestak dauden pasaratuak eta datozenak pixkat aztertu genuen, eta aurten zoritxarrez omenaldi txiki bat egin beharrean aurkitu ginen, urte askotan lehendakari izandako abeltzain gazte baten heriotza dela eta iruditu zitzaigun egin inbertzitzaiola, beak indako lan guztia ere nolabait eskertzeko eta momentu gogorroitan familiaren ondoan egoteko. Datuetan pixo bat zentratuaz,
jendea jakidezan, elkarteak, Nafarroko Profesional Elkartean, momentuan zenbatxo bazkide daude, zenbatxo abeltzain, zenbatxo ikuilu. Bai, bazkideak 88 dira, 88 barkatu. Eta behi kopuruak guk behintzat urte osoan zehar kontrolatzen ditugunak 18.000 inguru dira. Kopuru importantia da. Polita, bai. Bai, egia da azkeneko urtetan abeltzain kopuruak bera dijoan neurrian, bazkideak ere bai bera egin dutela, baina nik uste dut momentuz bazkide kopuruak nahiko mantenduko dugula eta gustora, beraiekin lanean gustora. Bai, jendeak esanen du ez, azkenean Frisona elkarte bat, zertarako dago, zuek ze onurak ematen dizkiozue bazkideari? Guk egiten duguna ez ere da esnearen kontrola. Hilabetero ikuilu guztiak juten geha eta muestrak hartzen dira, behi guztien muestra, banaka. Gero egitaz gain, laborategira ematen dira eta azterketak eta bihartzen zaizkie datu guztiak abeltzainen, eta gero bereiek reproduktibo esaten dutenak. Hor jasotzen dira datu asko, nola inseminazioak, partuak, heriotzak, gauza guzti horiek gero abeltzainari berrio bueltatu ahal izateko eta bereak datu gehien izatea, gero hartu behar dituzten erabakiak edo beraien nondik norakoa jakiteko. Bai, eta horretarako lan guzti hori egiteko ezagit zenbat langile zabete, o zenbat txon artean egiten duzu? 7 langilea geha, 4 kontroladore dira, hori dira 4 gizonezko ikuiluak hilabetero bisitatzen dituztenak, goizez eta gauez, txandaka egiten dute, ikuilu bat goizeko esne geistaldian egoten baldin badira urrengoan gauez dijoaz edo arratsaldez, eta gero bulegoan 2 administratzaile daude eta gero ni buru. Bai, eta ezagit aldatzen doa dan, sektorea zuk aipatu bezala, geroz da ikuilu gutxiago daude behar bada, baina ikuilu horietan geroz eta buru gehiago, behi gehiago, eta jeizteko moduak da aldatzen doaz, ikusten da geroz da nabariago robot asko sartzen ari dela sektorean. Hori da. Azkenean, gelditzen ari dian baserri edo ikuilu edo abiltzainak, geroz eta handiagoa dira edo ertainak dira, benetan hortik bizi ahal izateko. Eta horretarako teknologia gaur egun aurrera dijoa. Orduan, Nafarroan urteak dira, 21 urte dira robotak martxan hasi ziranak, eta gero eta gehiago da dijoaz. Guk 88 bazkideetan momentu honetan 23 robotak dauzkate, eta badoden martxan beste 4-6 bat jartzekotan dira. Orduan, gure lanare bai horren arabera aldatuz dijoa. Bai, eta etorkizunean ere hor zaudete, esaten den bezala transizio fase batean eta zenbait gauza aldatu beharra. Claro, robotaren sarrerarekin ere bai esne muestrak hartzeko metodoak eta aldatu egiten dira. Eta horretarako guk ere bai erraminta berriak behar ditugu, horretarako inbertsioak eta azken finean dirua. Orduan, gauza guzti horiek ere bai bideratu egin behar dira, eta hori asmoa daukagu Nafar gobernuarekin hitz egitea eta beraiek zer dioten. Bai, eta gero baita ere, aste honetan bertan, badakigu azken Frisona elkartean badela ordezkari batzu badire, ez? Eta ordezkaritza horretan aldaketak izaten dira, ez zenbatxo izaten diren? Juntakideak 5 dira, eta normalean saiatzen gera Nafarroko zonalde guztietako ordezkariak izaten. Aurten, 12 urte luzeren ondoren, hemen bastandar bat izan dugu, Miguel Jose Ariztia, 10 urtarra gaina, eta berak elkartea uzten du, junta uzten du, eta orduan bere ordezkoa beste bastandar bat da. Mutil gazte bat, gartzaindarra, Jon Arretxea. Eta orduan aldaketa hori egiteko, azkeneko bilera hemen eduki genuen, orain dela 2 egun, 10 urren bertan, eta Miguel Joseri agur esan diogu eta ongi etorri eman diogu Joni. Bai, 5 pertsona esan duzu, 5 horietatik esan duzu Nafarroko leku desberdinetako abeltzainak, nongo dira konkretuki? Lehendakaria daukagu Kaskantekoa, daukagu gero idazkaria Etxarri Larraungoa, emakumea, Raquel, gero dauzkagu bi ordezkari bat Ultzamarra, Juancho, eta bestea Peraltakoa, Elsa, beste emakume bat. 2 emakume dauzkagu eta 3 gizonezko. Bai. Eta zenba denbora zaldatzen da, zenba iztasunakin edo bakoitzaren denbora voluntaren arabera? Berez, estatutuak diotena dira 4 urte. Baina, hori da, jendeak bakizolako gauzetan ez dutela sartu nahi izaten, da orduan batzuk
luzatu behar izaten dute beren egoitza. Baina, bueno, 4-8 urte gehienez eta gero ja alde bate egiten dute. Datorren urtean beste aldaketa bat tokatzen da, kasu honetan ebai Ultzamako Joantxorena izango da, eta berdin Miguel Joxe bezala urte asko daramazki, eta azkenean ebai nekatzen dira, logikoa dan bezala, orduan jende gaztearen sarrerak ere ondo egiten dio elkarteari. Juntaren azken bilera eta aldaketa hemen izan duten, zuk esan bezala amaiurren, Nafarroa oso desberdina dugu, eta, bueno, herriberaldekoak onat etorri eta hemen lainopen egotea eta freskura honetan harritu geratuko ziren, ez? Harritu baina gustora. Azkenean, noizbenka zure tokitikan ateratzea eta beste gauza batzuk ikustea, eta hori beti ondo dator, eta ikasi egiten dute, gero egia da, bi ikuluak ikustea junginala, eta orduan beti ikasten da zerbait, eta hartzen dituzu gauzak, agian zure ikuluan, naiz eta beste zonalde batean izan, ongi etorri daitezkenak. Ikusiko duzu, herriberaldeko zuen bazkideak, ikuluak, behar bada, ezagite, behi kopuru handiago izango dute, askoz ez handiagoak izango dire, ez dituzte horrelako belagaiak ondoan, beste kudeaketa sistema bat, ez? Hori da, normalian handiagoa dira, baina, bueno, hemen agian ez baztanen, baina bai beste zonaldeetan ere bai barrankaldean eta ikuluak handiak dira, animaliko puruak nahiko handiak izaten dira. Baina hori da, kudeakatea desberdina da, bazka desberdina da. Naiz eta mundu berdinean sartuta ibili, eta hemen bertan, bakoitzaren lan egiteko moduak erabat desberdinak dira. Ofizialki zuek elkartean urrengo topaketa, urrengo urteko batzarra izango zen edo urtean zehar beste zuzer egin duzu? Urtean zehar, junta desberdinak izaten ditu, 5-6 izaten dira. Sortatzen diren arazo edo gaien arabera elkartzen gara, erabaiak hartzeko. Azkenean beraiek dira zuzendari, beraiek eramaten gaituzte gu langile bezala, beraiek behar dutenaren arabera horrean lanean. Elkartea, Nafarroko Frisoen elkarte batentzat, izugarrizko garrantzia du azkenean Nafar gobernuarekin izaten diren harreman horiek, ez? Elkarte bazarete, azkenean Nafarroko lehen sektorera alde lan egiten duzu ere, abeltzainen alde eta abeltzainak ez baldin badaude, lehen sektore ere pikutera joaten da. Garrantzitsua da ez, Nafarro gobernutik etortzen aldiren, bai diru laguntza direla, beste modu bateko laguntzak, zuentzat ezinbestekoa, ez? Ezinbestekoa, dudik gabe, azken finean, gu elkarte bat dira, baina gure lana esne kontrol ofiziala da, beraz, Nafar gobernuentzako nolabaitzaren lanean egia. Datu guztiak gero beraiek kudeatzen dituzte, laguntza beraiengatik dator, baina beraiek bai jakin behar dute sektorearen aldaketa, nondik nora dijoan, ematen nahi zaizkigun aldaketak gu elkarte bezala ze arazoekin topatzen nahi gean, orduan beraiek jakin eta beraiek ere bai erabakiak hartu eta lagundu. Beraien laguntza derrigorrezkoa da guretzat. Horren inguruan zu ere, saiatzen zara edo bileraren bat ere deitua duzu, pixu bat harreman hori indartzeko eta ikusteko errealitatea zein den, ez? Bai, leheno komentatu duten bezala, ikusten egia azkenean ikulu guztiaz desberdina dira, teknologia maila handitzen dijoaz, eta geroz eta robot gehiago dauzkagu. Kontrol horiek egin ahal izateko, inbertsio handiak egin behar dira, eta momentu honetan gauzak ez daude errez, orduan beraiek jakinin behar dute, beraiek lagundin behar dute, eta esan, nondik nora, edo zer egin genezaken, diru laguntza guzti horiek lortu ahal izateko, ez elkarterako baizik eta elkarteak egin behar duen lana abeltzainentzat hobea izan dadin, eta abeltzainak egiten dizkuten eskaerei aurre egin ahal izateko. Bai, zergatik azkenean, orain arteko kontrola egiten dena da, betiko moduan egin den kontrola, sistema ordinario bat oso oinarrizkoa, garrantzitsua, baina rutinarioa eta basikoa, eta ja robota sartzen bada, ja gauzak hankaz gora jartzen direz. Hori da, azkenean rutinario ere bai da, robota behin hartuz gero, gertatzen dena behar dugun erramintak kontrol hori egiteko desberdina da. Ez da berdina, leheno egiten zen esne jaiztearen sistema edo robot baten sistema. Orduan, horretarako behar ditugu erraminta berexiak. Eta erraminta berexi horiek dirutza handia kostatzen da. Claro, gu badauzkagu momentuz, eta egia da, momentu honetan dauzkagun robot kopuruan entzako, moldatzen geha, baina lehen esan duten bezala, robot kopurua handitzen dijoan neurrian, guk horrelako erraminta horiek gehiago behar ditugu. Orduan, hori elkarte txiki bat entzako, askotan diru laguntzak oso garrantzitsua dira, hori lortu ahal izateko, eta azkenean da, egin behar dugun gure lana ondo egin ahal izateko. Suposatzen dut beste herrialde batzuetan,
antzinduak edo aurreratuagoak joanen direla gai hauetan, ez? Ezagit, Holanda edo Frantzia edo beste herrialde horietan antzeko parezido? Bai, desberdina dira. Azkenean, robotak eta gauza guzti hauekan Holandatik da, Dinamakatik datoz, orduan, horiek aurreratuagoa dijoaz. Baina egia da hemen, guk dauzkagun robot kopurua abeltzain neurrian, portzentaia oso altua da. Nik beste elkartetako jendearekin izketan, eta guk horren bazkide gutxi izan da, beste elkarte batzutan kontutan hartuta, gure robot kopurua eta portzentaia askoz altuagoa da. Bai, ikusten ez, ikuilu berri batean ja, moderno batean, inbertsio egin den batean, badana oso automatizatua dagoela, ez? Ikusi du Aritz Aparizioekin lehen ere, esnearen taxia nola erabiltzen duten, ikusi du nola hemen bazka biltzeko ere robot bat baden ere, behiak zepiladora badiren, ventiladoreak, aspersoreak, kaka biltzekoa dana, hainbeste behi izan ezkero automatizatu behar da, eta are gehiago, esnea jeiztea, lehen ordu pilo bat eramaten zuena, abeltzain batentzat, robota jarri ezkero, beste bizimodu bat, ez? Nik uste batez ere dela bizimodua. Behi gehiago izan edo gutxiago izan, azkenean abeltzainak ere bere bizitza lasaiago bat izateko eskubidea du. Orduan nik uste horrek lagundu egiten dula. Robot batek ez du nolabait kentzen ez ikuilura etorri behar ez izatea edo langileak ez ukitzea. Robota estropeatzen baldin bada hor behar dezu. Ematen dizuna lasaitasun gehiago ez esan goizeko 6etan korrika eta presaka etorri behar dut esnea jeistea. Badakizu hor animalia bere nahi dutenean horrea dijoazela ez esnea jeistea. Orduan, horre ematen dizu pixka bat lasaitasun gehiago, baina egon behar dute. Baina nik uste teknologia azkenean da beraien bizikalitatea hobetzeko. Nik uste eskubide guztia daukatela, deskantzatzeko pixka. Baina bukatzen joateko hainitze, esnea, badakigu produktu bat, gizakiarentzat ezinbestekoa esaten aldugu den produktu bat dugula, eta esneko behiak hortaz iraungo dute beti, garrantzitsua dago esaten du esnea. Esnea edozein baztertik egartzen dizute, baina bertako esne izan ezkero, Nafarroan ekoiztutako edo Euskal Herri mailan ekoiztutako esnea, guk jaten badugu gure produktuetatik, hobe ez? Dudik gabe. Hemen etxeko gauza jaten baditugu, ja ez bakarrikan esnean, baizik eta beste elikagai guztietan. Azkenean, lortu behar duguna da, hemen jendea gelditzea ez da bakarrikan esnea lortzea da, esnea abeltzainak hemen gelditzen dira, herriak mantendu egiten dira. Azkenean, sistema guztia da. Hau desagertzen baldin bada, zein gelditzen da herrietan. Hau zaila da, orduan hau mantendu egin behar da. Nola edola, baina horretik esaten Nafar gobernuak ere bai kasu honetan buru belarri aritu behar dula hau lortu alizateko. Badakigu azkenean abeltzainaren diru sarrera garrantzitsu bat, esnearen prezioa dela, berak litroko saltzen duen prezio hori, eta aldiz diru irtera asko direla, ez? Badakigu argindarra momentuan nola dagoen, hankaz goiki dago, pentsuak, ze prezio kardi diren hartzen, askotan ez da erreza, ez? Ikuilu bat aurrera eramatea, dagoen egoerakin, ez? Momentu honetan oso gogorra eta oso zaila da. Egia da, badirudila orain iraila urrialdean esne prezioak zertxo bait gora egiteko asmoa daukala, baina horrek ez du nolabait konpentsatzen azkeneko hilabete guzti hauetan pentsuaren prezioaren igoera. Hornikan gogorra, oso gogorra, argindarrarekin berdin. Egia da gaur egun ikuiluak ere bai argindarra gutxiago erabili eta ideala beste sistema ekologikoagoak erabiltzen, eta horrek laguntzen du, baina egia esan gogorra da. Oso ongi nitze, hemen egan animatu abeltzain guztia jarraitzeko buru belarri beraien lanean, badakigu oso profesionala direla, eta gu gizartean beharrezkoak ditugula. Eta zuri ere, eskerrak eman, da zoriondu egiten duzuen lanagatik, ez? Azkenean elkarte garrantzitsua zareten Nafarroarentzat ere, Nafarroko Frisonen elkartea, eta ongi segitea izanen dugu elkarren berri. Mila esker. Eskerrak zuei. Hale, aio. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.